Lehenik eta behin, eskerrik asko Euskaltzaindiari jardunaldi honetara gonbidatzeagatik. Gaurko jardunaldiaren helburuen artean dago euskararen estandarizazioa nola bizkortu eta horren zabalkunde eraginkor bat nola egin pentsatzea. Euskaltzaindiak arauak ematen ditu eta arau horiek tresna egokiak dira normalizaziarako, baina egia da arauen implementazio hori ez dela beti egiten edo ez dela beti zuzen egiten, eta denon ardura da horretan laguntzea. Ingurune digitalak ematen digun berehalakotasuna eta azkartasuna baliatu behar ditugu horretarako. Eginkizun handi horretan, elkarlana ezinbestekoa da. Azken batean, zabalkunde hori egitea euskalgintza osoaren ardura eta lana dela uste baitugu. Saiatuko gara bada gaia testuinguruan kokatzen eta euskara estandarra ingurune digitalean zertarako, zenbat eta nola erabiltzen den aztertzen. Azterketa hori oso azalekoa da, inondik ere sistematikoa, baina gaurko aurkezpen honen helburu nagusia aspalditik buruan daukagun kezka bat mahaigaineratzea da. Eta horretarako ariketa txiki bat egin dugu gure tresnak erabiliz. Batez ere gogoetarako aprobetxatu nahiko genituzke gaur aipatuko ditugunak. Zertarako erabili bada euskara ingurune digitalean? Galdera horri behar bezala erantzuteko ingurune digitala zer den edo noraino zabaltzen den mugatu beharko genuke, baina askotan aipatu bezala, gaur egun ingurune digitala mundua bera da. Edozein zereginetan sarea dugu lagun eta lanabez. Are gehiago, sarean egotea ezinbestekoa da hizkuntza baten iraupena nolabait bermatzeko. Beraz, euskarak iraungo badu hor egon behar du. Presentzia hori bermatzeaz gain, uste dugu ingurune digitalean egoteak euskara bera indartzen duela. Hizkuntzaren teknologiek euskara hobetzen, egokiago erabiltzen lagun baitiezagukete orain arte ez bezala. Oso aurreratua dugun estandarizazio hori finkatzen lagun dezakete araututakoaren zabalkunde egokia egiten eta barneratzen. Eta gainera, oraindik arautu gabeko alderdi lexikoak, gramatikalak edota sortzen doazen premia berriei erantzuna ematen ere lagun dezakete. Izan ere, informazio masa handiak, korpusak prozesatzeko eta lantzeko moduak eskaintzen zaizkigu hizkuntza teknologien bidez. Hortaz, tresna horiek abantaila estrategikoak dira eta aprobetxatu beharrekoak. Gatozen orain, mundu digitalean zenbat euskara dagoen aztertzera. Horretarako onena dugun eskura ditugun adierazleei erreparatzea. Azken urteotan, asko hitz egin da adierazleak definitu, neurtu, aztertu eta lantzearen beharraz. Langintza horretan badiar dugu Euskal Herrian, egin dira hurbilketa saio batzuk, baina oraindik hobeto definitzea eta fintzea falta da. Argi dago hori egin beharra dagola eta gainera aldiro egin beharko dela. Seguruenik kaleko erabileraren inguru neurketak egiten diren bezala eta maiztasun berarekin. Inguruko erabilera ere murriko beste hizkuntza batzuek heldu zioten aspaldi zeregin horri eta azterketa horien berri ematen dute sarean. Horretarako katalanei begiratzea baino ez dugu. Puntukat Fundazioaren behatokiak landu ditu adierazle horietako batzuk. Egia da katalanaren egoera eta euskararena ez dela berdina, askoz ere erabiltzaile gehiago dituzte eta zabalduago dago, baina erreferentzia gisa balio dezake. Esan bezala, Puntukat Fundazioaren gogunean agertzen zaizkigu katalan hizkuntzari buruzko informazioak, Puntukat domeinioaren zabalera, hazkundea, evoluzioa, katalanak interneten duen presentzia, tresnak, aplikazioak, lan munduan zenbat erabiltzen den, lan munduaren barruan sektoreka, hurbilketa saio bat baino gehiago dela esan daiteke. Adierazle horiek neurtu beharko dira, zehaztasunez artertu, arriskuak detektatu eta horiei aurre egiteko estrategiak prestatzeko. Gaurkoan 8 bat adierazle aipatuko ditugu azkar-azkar. Euskarak eta euskal kulturak interneten duen adierazletako bat .eus domeinua da. Aurtengo ekainean plazaratutako datuen arabera, 5 urtetan 10.000 domeinu gainditzetik gertu iritsi dira. Euskal domeinua ez da bakarrik kultura arloan zabaldu, administrazioaren, enpresa munduaren eta merkataritzaren bultzada ere jaso du eta hori urratsa handia da. Azken finean, euskal komunitatearen erakusleio bihurtzea baita erronka. Domeinuaren erabilera pozgarria izanik ere, gauza jakina da .eus horrek ez duela ziurtatzen euskarazko edukia izatea delako webgune horrek. Gainera, euskara nola erabiltzen dugun ere garrantzitsua da. Ez bakarrik zenbat erabiltzen dugun. Kantitatea kontuan hartzekoa da jakina, baina askotan automatikoki lotzen da kantitatea hizkuntzaren osasunarekin eta susmoa dut kalitatea, hots zuzentasuna eta egokitasuna ere zaintzeko modukoak ez ote diren osasunaz ari garenean. Beraz, hizkuntza biziko bada, besteak beste, sarean erakusten duen osasunaren arabera izango da.
Etorkizuna gure gazteak badira, ohar gaitezen lehenbailen gazte hoien mundua guztiz dela digitala. Egiten, konsultatzen, entzuten, bizi duten gehiena guztia ezpada, sarean dago. Telebistare ez dute ikusten ohiko kateetan, baizik eta sarean, nahieran, plataformetan, Netflix, HBO-n. Belaunaldi berriek sarea dute erreferentzia nagusia. Horregatik da ezinbestekoa hor egotea, baina presente egotea ez da aski gazteek erabildezaten. Erakargarria izan behar du, erraza, eta euskarazko produktuak jostagarriak, haien interesekoak direla sentitu behar dute erabiliko badituzte. Eta berriro ere, errestasun hori lortzeko ezinbesteko bitartekoak dira, hizkuntzen teknologian oinarritutako tresnak. Ez dugu ahaztu behar ikasteko eta irakasteko moduak ere aldatu direla. Entziklopediak izan dira tradizionalki ikasle konsultarako erabili duten materiala eta hala izaten jarraitzen du, baina orain paperaren ordez, sareko informazioa da ikasleek bilatzen eta baliatzen dutena. Horretarako edo horregatik nahi bada sortu zen Wikipedia eta horregatik behar genuen guk ere bai Wikipedia euskaraz egotea. Horra hor, bigarren adierazlea. 2009ko ekaineko datuak dira, Bingen Zupiria goiztean ere aipatu ditu, euskarazko Wikipediak 29. lekua hartu du, 2017an 32. hizkuntza zan, artikulu kopuruari buruz ari ginen, baina orain 29. Euskarazko Wikipediak 30 milioi bizita izan omen zituen 2018an. Kontuan hartzeko kopurua da, konparazio baterako Euskaltzaindiaren hiztegiak 1.260.000 bizita izan zituen iaz. Beraz, gazteak natibo digitalak direla esan dugu, baina beste herritar guztion mundua ere digitalizatuz doa. Beste adierazle bat administrazioa da. Euskal Autonomia Erkidegoko webgune ofizial gehienek euskarazko bertsioa eskaintzen dute, Eusko Jaurlaritzak, Osakidetzak, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian ere badira batzuk, baina gora beratsuagoa da maiztasuna. Normalean, nahiko txukun ageri dira egitura nagusi horiek, baina egia da zenbait webgunetan oso azalekoa dela, izenburu nagusiak bai, baina gero edukia erdaraz dago, eta zenbaitetan hala moduzko itzulpen automatikoa erabiliz egin direla, Espainiako gobernuaren webgunea esaterako, eta ulergaitza egiten dela maiz. Horrez gain, badira zenbait arazo, baina eta berriz errepikatzen direnak, gogoan izan garai batean oso tipikoa izan zela, Osakidetzako aurretiko zita eskatzerakoan ez zuela euskarazko dataren formatua onartzen. Gerora zuzendu zuten, badago beste zerbait zuzentzeko ez da, baina horrelako doikuntzak beti egin beharko dira, eta susmoa dugu erabiltzaileen kexuen ondoriozkoak izaten direla gehienetan. Horregatik aipatu behar da behin eta berriz presio sozialaren eraginkortasuna eta beharra. Natibo digitalak izan ala ez, gu guztion arteko harremanak edo komunikazio informalak gero eta gehiago egiten ditugu sare sozialen bidez, beste adierazle bat. Gure aurreko belaunaldiek euskaraz baino hitz egiten ez duten askok, idatziz komunikatu behar zutenen, erdarara jotzen zuten euskaraz alfabetatuta ez zeudelako. Eremu digitalean ere, zote zaigu horrelako zerbait gertatzen ari. Oraingo euskaldun gehienak alfabetatuta edo alfabetatze bidean gaude, baina erabiltzen ditugun gailuak ez. Behintzat, nekezago gertatzen da euskarari eustea, gailu mugikorren idazkera prediktiboak etengabe erdarara bultzatzen gaituenean. Zer esanik ez, gailuak euskara ulertzen ez badu. Askotan baina gure esku dago euskarazko konfigurazioa lehenestea, 1000 aldiz aipatutako kontua da, baina egiten ez badugu erraldoi teknologikoek ez dute gure hizkuntza aintzat hartuko. Nola nahi ere euskal komunitatea osatu da sare sozialetan, Twitterren, Facebooken, Instagramen. Erabiltzaileek euskarazko parte hartzea beste hizkuntza batzuekin tartekatzen dute, baina egia da badirelaneko aktibo diren txiolariak eta erreferentziazko bihurtzea lortu dutela. Banakoiekin batera, enpresak eta elkarteak, sare sozialetan presente egotearen garrantzia hartu dira, eta maiz hartzen dute parte sarean Euskaltzaindia bera horren lekuko. Bide horiek erraztu egiten dute komunikazioa, erabiltzaileekiko hurbiltasuna eta eskuragarri egotearen sensazioa eskaintzen dute, eta gainera berehalakotasuna ematen dute. Eta hori aprobetxatu behar da erabiltzaileek gero eta gehiago eskatzen eta eskertzen dugulako azkartasuna. Beste adierazle sendo bat komunikabideek osatzen dute. Komunikabide gehienek sarera egin dute jauzi. Zalantzari gabe guztien artean berria egunkaria nabarmendu behar da. Euskarazko egunkari nazional bakarra da eta osorik argitaratzen da euskaraz. Kantitatea beraz badugor. Gainera, bereziki eta berariaz zaintzen du berriak argitaratzen duen euskararen zuzentasuna eta egokitasuna. Berriarekin batera, badira hainbat komunikabide euskara hutsean aritzen direnak, argia goiena hor dituzue.
Hoiekin batera, badira bestelako komunikabideak euskara, beste hizkuntza batekin batera erabiltzen dutenak. EITB, hoietako bada, administrazioa bezala, 2 bertsio eskaintzen ditu, eta gero daude, ohiko beste egunkari guztiak, artikulu batzuk, gauza euskaraz bai, baina gehiena gaztelania edo frantsesa hutsean. Komunikabideek informazioa emateaz gain, gaur egun hizkuntzaren korpus digitalaren oinarri nagusietako bat dira, bai euskaraz, bai inguruko hizkuntzetan ere, goizean zehar aipatu duten bezala. Hau da, informazio hori berrerabili egiten da. Hiztegigintzarako, demagun, lexikoaren behatokia elikatzeko adibidez, irakaskuntzarako, ikasmateriala sortuz, dokumentazio historikorako, Euskaldun egunkariaren hemeroteka, ikerketarako, hizkuntzen teknologia garatzeko, negozioak egiteko. Beraz, balio erantzi handiko arloa da, eta horrek berekin dakar kazetariaren erantzunkizun profesionala eta besteon aitortzaren beharrak. Komunikabideek eskainitako berriak etengabe sareratzeak, hau da, bertsio bat baino gehiago goteak, ekarri du hasieratik aipatu dugun arazoa agerian ustera, zuzentasunarena. Euskarazko edukien zuzentasunari eta egokitasunari paperezko argitalpenetan arreta handia jarri izan zaio. Argitaletxeek esaterako behin eta berri zorraztu dituzte haien testuak. Oraindik ez gara maila horretara iritsi sareko edukietan, berelakotasunak pisu handia duelako, baina horretara joa behar dela pentsatzen dugu zalantzari gabe. Badira, lan hori erraztuko duten tresnak eta zabalkundea eman behar zaie. Horrez gain, eduki horiek transmisioan duten pisuaz ohartarazi behar da. Ondo erabiltzen eta finkatzen ez baditugu hitz horiek eta akatsak barreiatzeko bideak ugaritzen badira, ez dugu sekula oinarri sendorik izango eta beti ibiliko gara zalantzan. Beste datu bat, kontuan hartzekoa, Ekimen Elkarteko komunikabideen webguneen 23 milioi bizita izan zituzteneaz. Ingurune digitalean dugun beste zutabe garrantzitsu bat lan mundua da, enpresek osatzen zutena. Badakigu komunikabideak enpresa ere badirela, baina kultura eragile gisa ikusten ditugunez aparteko multzotan ematea erabaki dugu. Enpresa askok eskaintzen dituzte edukiak euskeraz. Badago euskaraz zerbait eskaini beharraren pertzepzioa, naiz eta horietako bakoitzaren kalitatea, maila eta maiztasuna desberdina den. Dena den ez dugu ahaztu behar enpresak eragile pribatuak direla eta dirua irabaztea dutela helburu nagusia. Eta Euskal Herrian, enpresa pribatu horiek txikinetatik hasita, taberna bat adibidez, handienetarainokoak ez daude legez behartuta euskaraz lan egitera edo euskaraz komunikatzera. Beraz, egiten badute nahi dutelako izango da, edo bezeroak erakartzeko, azebetetzeko behar dutelako. Berriz ere, presio soziala. Lan mundua euskaratzeko saioak eta programak egin ditu Jaurlaritzak, eta badirudi dekretu berria tarteko bultzada bat eman nahi zaiola euskara proiektu guztietan zehar lerro bilakatuz. Esparru honetan publizitatea erreferentziatzat hartzen badugu 3 multzo bereiz daitezke. Batetik, kasu gehienetan, elebitasun formala, funtsean, erdaraz pentsatzen duen enpresak, edukiak eta kasu honetan komunikazioa euskarara itzultzen duena. Bigarren multzoan, gutxiagotan, euskara benetan aintzat hartzen duen elebitasuna. Edukiak zaintzen dituena eta komunikazioa euskaraz ere sortzen pentsatzen duena. Eta hirugarren multzoan badira salbuespen bakan eta miresgarri batzuk euskara hutsean saltzen eta komunikatzen dutenak euskararen herri honetan. Enpresen konpromiso maila hazi egiten da bezeroek egiten duten presio sozialaren arabera. Eta hala balitz elitzateke bapere itxaropentsua hegoaldean Ikearekin gertatu dena. Iritsi berritan katalogatu gunea guztiz elebiduna izatetik gaztelania hutsean edukitzera pasatu da. Eta gainera kalapitarik sortu ez izan edo zalaparta handirik ez behintzat Katalunian sortu dutenaren parekoa. Azkenean, arazo tekniko batzuk izan direla, berriz ere jarri dute katalanezkoa, pentsatzen dute euskarazkoa jarriko dutela, baina Ikearen kasua aintzat hartu beharko genuke kontsumitzaileok sarean uzten dugun hizkuntza aztarna digitalak eragina izan baitezake enpresen hizkuntza politikan. Bereziki, eleaniztasuna kudeatzea garestia izan daitekela uste badute. Alegia, erantzunkizun partekatua dela, enpresena eta kontsumitzaileena. Baina hartu behar gara, 3 mailatako piramide horretan bada falta dela oraindik agian ohikoena dena euskararik erabiltzen ez dutenena. Eta oso gogoan izan behar dugu hori, besteak beste mundu mailako salmenta plataformari garrantzitsuenek, pentsatzen dut hemengo gehienok noizbait erosiko genuela Amazonen, eBayn edo Alibaban, Hoiek ez dutelako euskarazko bertsiorik, ez da euskarak baino asko hiztun gehiago dituen katalanezkorik ere. Eta normaltasunez edo etxipenez onartu ditugu enpresa hoien hizkuntza eredua gure eguneroko bizitzan. Beraz, ez dugu ahaztu behar, behin eta berriz aipatutako presio sozialaren garrantzia. Beste adar garrantzitsu bat hezkuntza da. Eskola, ikastetxe, ikastola, unibertsitateek eskaintzen dute euskarazko egitura hori,
Eta irakaskuntzan gero eta gehiago erabiltzen dira liburu digitala, gero eta material gehiago eskatzen da sarean egotea. Adierazle honen barruan leudeke bai euskaltegiak, hizkuntza eskolan eta lehen aipatutako euskalgintza osoa. Euskaltzaindiaren arauak eta gomendioak adibidez, sarearen bidez soilik gizarteratzen dira gaur egun. Hiztegiak eta antzeko materialak oso kasu bakanetan agertzen dira soilik paperean, gehienez ere bietara. Argitaletxeek araugintzaren jarraipen estua egin dute eta egiten jarraituko dute digitalean, baina egia da, sarean norberak edukiak sortzeko eskaintzen zaigun erraztasunaz baliatuz, blog, tutorial eta ez dakit zenbat eta zenbat egiten direla publiko eta edukiari bai, baina hizkuntzaren kalitateari ezaiola horren beste erreparatzen. Eta hori kontuan hartzekoa da zabalkunde horretan akatsa edo zuzentasuna edatzen delako. Ez genuke aipatu gabe utzi nahi adierazleekin bukatzeko hizkuntzen teknologiaren esparrua. Itzulpen automatikoan modela trebatzen lanetan ari da eta horren ondoriozko adimen artifizialaren inguruko produktuetan badu gure hizkuntzak erronka handia. Aurreko hilabetetan horren inguruko polemika piztu zen Katalunian berriz ere, nola ez. Hango telebista publikoko programa batean hizkuntza eskubideen aldeko aktivista batek, Alex Hinojok, aipatu zuelako berak ere nahiko lukela bere txigorgailua katalanez mintzatzea. Jakina denez, berehala altxatu ziren gaztelaniaren mundutik haren kontrako iritziak, baina ez dugu ahaztu behar, ahots ezagutza duten munduko tresna nagusiek gaztelania ezagutzen dutela, baina ez katalana, zer esanik ez euskara. Siri, Cortana, Google Asistanteek gaztelania hitz egiten dute. Argi ikusten da bada, eguneroko bizitzara jauzia egin dutela gailu horiek, ez direla soilik ikerketarako diseinatu. Oraindik ez dakigu noraino zabalduko den ahots bidezko laguntzaren bidea, baina erronka hor daukagu. Adierazleen inguruko zertzeladak ikusita, azken urteotan, aurrerakada nabarmena eman dela aitortu behar da. Urte gutxiren buruan, azkartu egin da euskara zerbitzua, informazioa, edukiak sarean ematearen beharra, eta bide horretan jarraitzea dagokigu. Hasieratik euskaraz eskaini den guztia eskerronez jaso dugu euskaldunok, baita hala moduz emandakoak zirenean ere. Baina uste dugu, hainbat urteren ostean, maila bat igotzeko eta eskatzeko moduan gaudela. Eta horregatik presentzia bai, baina zuzentasuna eta egokitasuna irmotasun handiagoz eskatzeko unea iritsi da. Biak dira garrantzitsuak. Horregatik aztertu behar da, sareko estandarra nola erabiltzen dugun. Uzei eta Euskaltzaindia elkarlanean aritu dira Uzeiren sorreratik bertatik, eta zeregin horretan, lankide garen heinean, araugintza barneratzeaz gain erabili eta horren zabalkundea egitea egonda hasieratik gure helburuen artean. Uzeiren lan esparrua zein den kontuan hartuta, nagusiki lexikoari eta terminologiari erreparatu diegu. Erabilera eremu urriko hizkuntza da gurea, eta alderdi normatiboan aurrera pausuak handiak egin ditugu, bai, baina ez dugu erritmo bera mantendu normalizazioan eta ezarpenean. Horregatik iruditzen zaigu, hain zuzen ere, ezinbestekoa dela eskaintzen den horren kalitatea bermatzea. Araugintza landu da azken urteotan, Euskara Batua sortu zenetik. Azkarra, baina azkarragoa izan da estandarizazioa alderdi normatibotik, eta orain lan ikaragarri horri etekin handiagoa ateratzeko garaia iritsi da. Horregatik uste dugu euskalgintzan gabiltzan hori bereziki dagokigula hori guztia zabaltzea eta erabiltzea. Transmisio lana egitea alegia. Eta horretarako bitarteko ezin hobeak dira sarea eta teknologian oinarritutako baliabide eta tresnak. Alde batetik iruditzen zaigu erakusten edo eskaintzen dena zuzena izatea dela gutxieneko baldintza. Beste edozein hizkuntzatan gertatzen den bezala, baina gurean garrantzi berezia hartzen du horrek izan ere zuzentasun horrek soilik bermatuko du erabiltzaileek aurrerantzean ere forma egoki horiek erabiltzea eta zenbait hitz behingoz normalizatzea eta zabaltzea. Ezinbestekoa da gure estandarra finkatzeko. Hartara, eredugarri izan behar dute esaterako euskarazko Wikipediak, gogoratu, 30 milioi bizita. Eredugarriak izan behar du hezkuntzatik hezkuntzan dihardutenen iristen zaizkigunak. Eredugarri izan behar dute euskarazko komunikabideak, gogoratu, ekimeneko 23 milioi bizita. Erreferente eta erreferentziazko izan behar dute hizkuntzaren ikuspegitik. Euskaldunengana edo etorkizuneko euskaldunengana iristeko duten ahalmen hori baliatu eta biderkatu behar dugu hain zuzen ere araugintza eta zuzentasun horren transmisio egokia egiteko.
Zuzentasun hori bermatzeko 1001 tresna sortu, egokitu eta garatu dira gurean. Alderdi ortografikoa, lexikoa, itzulpengintzaren eremua edota sintaxia zein gramatikazko oinarrizko puntuak lantzen eta errazten dituzten tresnak. Baina argi dago ez dugula lortu behar bezala ezagutaraztea eta haien erabilera masiboa sustatzea. Horren adibide dira aipatutako adierazle hoien eremuko testuak aztertuz lortutako emaitza. Ariketa bat egin nahi izan dugu, gaur egungo euskaldunok sarean aurki dezakegun euskararen argazkia lortzeko. Aipatutako 8 adierazle hoietako testuen lagin bat hartu eta gure tresnak erabiliz aztertu ditugu. Useik sortutako Obelex eta Idite erabili ditugu. Obelex zuzentzaile ortografiko eta lexikoa da, Word zein LibreOfficeen erabil daitekena, eta Idite lexiko egiaztatzaile profesionala. Testu mans handiak analiza ditzake eta ez du formatoren aldetik mugarik ezartzen. Hartara fitxategiak kargatu edo kopiatuta itsasi egin eta dokumentuaren txostena eskuratuko dugu. Analizi ortografiko hutsa egiteaz gain, euskara estandarrean zuzenak ez diren formak detektatzen ditu eta aukera zuzena proposatzen du. Lexiko orokorraz gain, terminologia ere kontuan hartzen du. Euskara batuaz idatzitako testuak dira denak. Bertan aurkitu ditugu. Grafia ez estandarrak, lexiko aldetik akatsak, oinarrizko sintaxia nutsak, lexiko espezializatuan toponimian, pertsona izen historikoak, eta nola ez, errore tipografikoak. Hor, gutxi batzuk ekarri ditugu ona, baina batez ere nahi dugu arreta jartzea noiztik diren arauak. Duela 10, 15, 20, 25 urte araututako formak dira, ez genuen euroa ere erabiltzen garaioietan. Testu hauek idatzi dituztenek eduki aldetik ezagutza egokia izango zuten, noski, baina azken 20 urteotako araugintza ez dute barneratu. Eta hori kezkatzekoa da euskararen normalizazioaren aldetik. Paperezko liburu tradizional batean halakorik elitzateke onartuko gaur egun. Paperak zekarren kontrol hori ez dago sarean. Dena da berehalakoa, azkarra eta ziztu bizian edatzen da. Batek baino gehiagok pentsatuko du txikikeriak direla hoiek, baina inguruko hizkuntzetan akatsak asaldagarriak, egiten zaizkigun bitartean, gurean, ulergarriak, onargarriak, ulertzen da, ikusten da, normaltzat jotzen ditugu. Gure hipotesia da bi arazo daudela hor. Batetik, euskaraz alfabetatua egon arren, araugintzaren jarraipenik egin ez dutenak daude. Alabaina, sareak eskaintzen dituen baliabide hoien ondorioz, haien edukiak zabaltzeko erraztasuna date. Eta bestetik, alfabetatu diren hoietako askok lan mundura jauzi egitean euskara arlo profesionalean erabiltzeari utzi diote. Ez dute euskaraz idazteko eta nonbait irakurtzeko beharrik izan. Eta eskolatik ekarzezaketen euskara estandar idatzizko ezagutza eta maila kolokan jartzen da, deskonexio bat gertatzen da, eta desikaste, desalfabetizatze prozesu bat hasten da. Esango nuke euskaldun hoietako asko eta asko deseroso sentitzen direla euskaraz idatzi behar badute. Gainera, ez dute akatsoiek arinduko lituzketen tresnak erabiltzeko ohiturarik. Nagusiki, euskalduna den hezkuntzatik masiboki erdalduna den lanmundura salto bat dago, eta jauzi horretan katebegi bat galtzen ari gara. Horre guztiak ez dio gehiegi laguntzen euskararen osasunari. Jakin badakigu, inguruko hizkuntzen indarra eta euskararena ez dela bera inondik ere. Desabantaila izugarri batean gaudela, baina berdintasunetik ez garela abiatzet aintzat hartuta ere, edota horregatik hain zuzen ere, uste dugu egun dauden euskaldun oso hoiei ardura, trebakuntza eta gutxieneko bat eskatu behar zaiela. Gai honek argi dago ertz bat baino gehiago du, norbanakoen erantzunkizun eta konpromisoa eta bestetik goragoko estamentuen edo erakundeen nahiago bada, erantzukizun, inplikazio eta konpromisoa. Bien arteko oreka lortzea litzateke egokiona. Beraz, gogoetarako puntuak eta bukatzeko, batetik inplikazioa, aktibazioa eskatu behar zaio euskaldunari. Azken korrikak ideia hori ekarri zigun, klika, euskararen aldeko autua egitea. Lortu behar da euskal komunitatea aktibatzea, komunitatearen parte sentiaraztea herritarrak eta euskaraz eta euskarazko produktuak konsumitzea. Egia da, esfortzu estra bat eskatzen zaiola euskaldunari, baina beste erremediorik ez dago. Badugu zeregin horretan abantaila bat, araugintza aurreratu samarra, euskaltzaindiaren azken urteotako apustu
testu sendoaren ondorioz, eta hori oinarri bikaina da zalantzari gabe. Alabaina, norbanakoaren autua garrantzitsua izanik ere, erakundeek, eragile sozialik eta euskalgintzak berak indarra egin behar du eta hortik tira egin. Bestetik, hainbat huts saiesteko tresnak badira, gureak, zein beste askorenak, baina ez dira behar beste erabiltzen. Berriro esango dugu, euskalgintzak ez duela asmatu edo ez duela jakin nola egin hizkuntza teknologien alorreko tresna eta baliabideen erabilerarako ezarpen eta zabalkunde egokia. Horretan jarri behar dugu azpimarra eta baliabide horiek ezagutarazi, sustatu eta bultzatzeko modu berriak pentsatu. Araugintza zabaldu behar da. Aspaldi, Bernardo Atxagak aipatutako erresonantzia kasa hori eraiki behar dugu denon artean. Hitzak, euskal esapideak esan da esan errepika eta errepika, idatzi eta idatzi, irakurri eta irakurri, arauak gizarteratu finkatu arte. Uzein, ari gara araugintza zabaltzeko zeregin horretan gure ondarralea jartzen. Saiatu gara, araututakoak formatu ezberdinetan, erakargarriagoetan gizarteratzen eta sare sozialen plaza erabiltzen dugu euskaltzaindiak araututako lexikoa modu didaktikoago eta arinagoan edatzen. Oso feedback ona jaso dugu erabiltzaileen aldetik, horrelakoak argitara ematean eta horregatik pentsatzen dugu bide egokia izan daitekela bide bat gehiago topatu behar dira. Gaurkotasun handiko gaiekin lotutako hitzak terminoak izaten dira gehienetan eta euskalgintzan ari denek eskerronez hartzen dute. Justiziako, zenbeste arloetako profesionalentzatik astaroak ematen ditugunean ere hori bera berresten dugu. Araugintza zeinura erraztuko luketen baliabide horiek ez direla behar bezala ezagutzen ez da erabiltzen ere. Nabaria da lan handia dagoela egiteko oraindik. Transmisio hori behar bezala egitea dortakulatzea zaila izan arren pentsatu behar dugu profesionalizazioa eskatu zitzaiola aspaldi hainbat sektoreri, direla itzultzaileak, direla komunikabideak, behar bada baliabide gutxien eta prekarizatuago egon diren horiei. Eta bestan beste, eskatu beharko genieke beste eremuko profesionalei hizkuntzaren erabilerari dagokionean. Adibidez, hezkuntza munduko profesionalei araugintzaren eguneratze bat. Asko aurreratu dugu euskararen ibilbide normatiboan, baina orain estandar hori finkatzea falta da. Konplexua da eta ez da erraza hori artikulatzea. Seguruenik, kontzientziazioa, presio soziala eta oinarria zaintzea izan litezke gako nagusia. Horrez gain, gazteak euskaraz kontsumitzera bultzatu behar ditugu. Gazteen euskararekiko atxikimenduaren sentimendua aldatu egin da. Ez du zerikusirik garai bateko sentimenduarekin. Eskaintza handia dagoela esan dugu hasieran, beste plataforma batzuk erabiltzen dituztela konsumitzeko, baina horietan guztietan esfortzu bat egiten dute. Ez da erabat egia erosotasunera lerratu direla. Horietako produktu asko eta asko ingelesez daude eta horiek konsumitzeko gaztek esfortzu bat egin behar izaten dute. Izan ere ez dut uste guztiz eroso konsumitzeko moduko maila duteni guztiek. Zerikusi handiagoa du intereseko edukien eskaintzarekin, sustatzen denarekin edota hizkuntza ohiturekin. Erronka handia dugu hor. Estandarraren transmisio horretan euskaltzaindiak badu zer esanik jakina. Aitortu behar da, azken urteotan alegin berezia egin duela edukiak gizarteratzeko eta arauak eskuratzeko eta zalantzak argitzeko moduko euskara batuaren eskuliburua bezalako tresna praktiko eta didaktikoa sortu dituela, uste dugu bide hori egokia dela eta horretan sakondu behar duela. Euskaltzaindiak, terminologia batzordeak, arauak eta gomendioak ematen dituzte. Euskalgintzan ari garen on egitekoa da, lan hori erabiltzea eta zabaltzea. Erresonantzia kasa hori sortzea. Horretarako, modu praktikoak edo pedagogikoagoak edo arinagoak asmatu beharko ditugu eta azkartasunez. Gainerako hizkuntzek markatutako bideari begiratu behar diogu, adibide bat bakarri jartzen hasita, Amazon da gaur egun liburu elektronikoen salmentagune nagusia. Irakurleek liburuetan akats bat aurkitu orduko, Amazoni oharra egin diezaiokete eta Amazonek akatsak zuzendu arte erretiratu egin dezake. Ingeleseko Wikipedian ere akatsak gutxi irauten dute, berehala detektatu eta zuzentzen direlako. Ez dut uste halakorik egiteko aski kezka edo kontzientziarik daukagunik oraindik, baina etengabe martxan egon behar dugu. Sekula amaitzen ez den langintza dela ulertu behar da, eta erne eta arriskuak hartzeko prest egon behar dugula sinitsi. Haue guztia gogoetarako puntuak izatea nahi genuen besterik ez. Gutxi asko denok detektatuta ditugu, beraz arazo horiei aurre egiteko elkarrekin estrategiak pentsatzeko, adosteko eta aprobatzeko unea iritsi da. Mila esker.